hilabete bat betetzen da peroteko langileak greba mugagabean hasi zirela. Hilabete gogorra izan da dudarik gabe. Borroka zaila izango zela hasiera-hasieratik bagenekien. Hala eta guztiz ere, antolatu, helburuak jarri eta astero-astero lanean egun dira baldintza gogorrenetan ere. Kontzentrazioak, enkarteladak, manifestazioak, asanbladak, kotxe karabanak, elkarrizketak, enpresetako atetan akanpada iraunkorra, hamaika izan dira aurrera eraman dituzten mobilizazioak, hotza, euria edo elurra tarteko. Oztopoak gaindituz, momentu txarrak pasatuz, baina langileak elkarturik daude. Eta hori da borroka honekin jarraitzea ahalbidetzen duen motorra. Dudarik gabe, borroka eredugarria egiten ari dira. Bestalde, urtarrilaren 25ean hasi zen kontsulta epea astelenean bukatu zen, eta zoritxarrez akordiorik gabe. Askotan salotu dugun bezala, multinazionalak ez du negoziatzeko inongo borondaterik agertu. Lantegia gustutzeko erabakia soilik estrategikoa izan da, eta oraingoz ez dute erabakia aldatu nahi. Erreforma laboralaz baliatuz, zizurkrigo langileak merke kaleratu nahi dituzte multinazionalak oraindik diru gehiago irabazteko asmo. Gainera, orain badakigu, naiz eta guri egun batetik bestera esan, eraso hau aspaldi prestatzen hasiak zirela. 2010. Urtetik ona, zizurkrigo enpresatik multinazionalera 5 milioi euro baino gehiago eraman dituzte. Talde barneko salmenta neurriak ere guztiz desorekatuak izan dira, multinazionalaren esedetan, noski. Eta salmentarako muga zorrotzak jarri dizkiote hemengo lantegiari. Bai egin beharreko produktuetan, eta bai herrialde askotako merkatuetan sarrera debekatuz. Benetako sakeo bat egonda hemen. Deigarriena da, hala eta guztiz ere, zizurkrigo plantak benefizioak ematen jarraitu duela urte zuzen. Momentu hau iritsita, argi utzi behar dago ez dela partidua bukatu. Bigarren zati bat daukago aurretik, eta aldugun gogorren jokatuko dugu. Laister, 75 langileen kaleratze gutunak iritsiko dira, eta hori gertatzen denean, salaketa jarriko dugu epaitegian, erea baliogabetu dezaten eskatuz. Prozesu hauek luzeak eta konplexuak izaten dira, baina prestatuak gaude, eta arrazoi asko ditugula argi dugu. Urtarriaren 28ko prentxaurrekoan azpimarratzen genuen bezala, munstro hau geldiarazteko Euskal Herriko instituzioen implikazio serio bat beharrezkoa da. Arlo honetan, bakoitzak bere almenaren arabera laguntzeko eskatzen genuen. Iruditzen zaigu esparru honetan ez daudela maila beran administrazio guztiak. Hau da, ez da berdina udal batek egin dezakeena edo Eusko Jaurlaritzak egin dezakeena. Orain arte, positiboki baloratzen dugu inguruko udalek eman diguten babesa. Bai mozioekin, bai baliabide materialekin, hala nola mobilizazioetan parte aktiboa izan dutelako. Bestalde, Eusko Jaurlaritzarekin bilera bat ere egin dugu, baina zoritxarrez honek ez du emaitza askorik eman. Edozein motatako proposamenen bat edo laguntzaren bat egitea eskatu genion, enpresa hemen geratzeko bultzada gisa, eta orain arte ez dugu inolako proposamenik jaso. Gipuzkoako batzar nagusitan ere agerraldi bat egiteko zain gaude. Mezua, beraz, gure mezua zera da. Oraindik ez da berandu egin. Oraindik hemengo enpleguaren aldeko defentsa aktibo bat egiteko garaiz daude instituzioak. Beraz, gure eskaera berretsi nahi dugu eta bereziki Eusko Jaurlaritzari zuzenduta, honek bai dauka ahalmen handien. Bukantzeko, aipatu guzti hau salatzeko eta peroteko langilei elkartasuna erarazteko manifestaldi berri bat antolatu dugula, larunbat honetarako martxoak 2 eguerdiko 12etan abiatuko dena Tolosako Triangulo plazatik. Beraz, deialdia egiten dugu ahal duen jende guztia gerturatu dadin manifestaldi honetan parte hartzera.